Mikel Zabaltza Nafarroako Orbaizeta herrian jaio zen, eta hantze bizi da bere familia, gurasoak eta 8 anai-arrebak. Orbaizetan zegoen familia Mikel Zabaltza atxilotu zutela enteratu zenean. Honelase kontatu zigun Mikelen amak egun hartatik ona bizitzen ari den zorigaiztoko esperientzia hau. Gure mutila etxeko jasan. Oso etxe zalea eta beti abizatzen zuen, anai guziakin ongi etortzezan, da, zan borondate honeko, zan ezin zango dugu, da borondate honeko mutila. Eta ez dakik esan, langilea, zean nola da bere lantokian esaten zuten ongi kortatu zala, langilea, mutila ona, normala. Gardine, kontatu nola entratu zintzen zuek Mikel hartu zutela? Gu jakin ginen, bi mutilak hartu zituten goizean. Eta, joa ginen Iruña, eta Marrakaldian hola, deitu ginen, Donostira, mutilak deitzeko. Eta ez zuten hartzen, lanian ongo da, eta lanian eitzola, ez zala jun lanera. Zarritu ginen, da deitu ginen, Andre Gaian etxeak, are esan izan, idoia atxilotu dute. Orduan pintatu ginen, mutilari hartuko zuten, zior. Baina, zazik ginen da, ordu bitan hola, atazituten etxeko bi mutilak. Eta orduan ginen berriz abokatuana eta esan zigun, ni jarriko zu kontatuan abogatu batekin. Eta jarri zigun, gabitzen gizon horiekin, eta urrungo gunean etorri ginen. Orbaiztatik, honea Donostira, eta esan zidan, mutila ez dago kartzelan. Nola ez dago kartzelan? Ni seguru dakit ez dago kartzelan. Nok esan zizun? Hori gizonak esan ziguten. Ni seguru dakit ez dago kartzelan. Esan didate, deitu dut, ez da gizero, eta deitu dut Madrida eta Madrida esan, no consta que hemos detenido. Baina zuen ama nola zean, joan zaiti itxaurrondora, eta galditu izazu berriz. Eta joan itxaurrondora eta galdetu eta gezeu, pues yo no sé nada, pues yo no sé nada. ¿Cómo que no saben nada? No, pues yo no sé nada. ¿Cómo que no saben nada? Si a las 2 de la mañana les han cogido ustedes por una COVID egin ginen, auzoko, gure mutilan etxeko auzoko aquí no le instuten testigo. Eta haiek esan zizuten da, orduan zaino, ¿cómo que no saben ustedes si le han cogido a las 2 de la mañana? Eta orduan esan, pues mire usted, le voy a decir que no está aquí, se ha fugado, se ha escapado, o piense usted lo que quiera. Yo no le puedo decir más. Eta bizkaramantzia da joan zen. Nola ezin nan pasan aurrea, angeletan zen. Batzutan, segun zen momentuak, izaten dira txarrak. Eta batzutan pentsatzen zu txarretan. Eta berriz, esperantza bat nahi, ziortuta, badakidu ziortu dutela bat. Biziki ongi ziortu zutela hori badakidu. Baina, alare, nik uste, buiatuko deula, no. Batzatzen zen, un terrorista menos. Eta nik esango nioke mendikan, oiei, nire zeni ez dela ezetakoa izan, ez simpatizantia, eta gutxiago, militantia, gutxiago, haeria. Baina hori ondo garbi geldi benizkila, nire zenia ez zala etakoa. Ez oain, eta ez lehen. Ez zala izan. Gure mutila nun da, nastarra nik ez dago. Ez dago. Eta nuen behar du? Ni egon behar du? Ez da... Kia bezala juten da, ez da, hola?